Gaur dela urriaren bata helduen eguna, eta gu nahi izan dugu hau izatea egun bat erreibindikaziorako. Ze ikusten dugu, ba, arazo asko ditugula. Ez gaude batere ados erresidentzia publiko gutxi daudelako, eta ez dugu ikusten ez da ere momentu honetan aukerarik pribatu gutxiago eta publiko gehiago izateko, orduan hor badugu borroka handi bat. Gero, nahi dugu aldugun denbora guztia etxean bizi, eta etxean bizi alizateko ba, behar ditugu laguntza batzuk, eta baita ere herrietan behar ditugu eguneko zentroak, eta hor dago lan asko egiteko, eta gure politikoei esaten diegu, ba, horretan jarraitu behar dutela. Gero, baita ere oso triste gaude eta kezkatuak, ba, ze itxaron zerrenda ditugun osasun bidean, eta ze arazoak ditugun baita ere txandak hartzeko, eta zenba zailtasun ditugun adinekoak ba, gure bizitza modu duin batean egiteko. Eta jarraitu beharko dugu borrokan, ze asko dago egiteko. Sartu dugu baita ere Palestina eta Libano eta hango gerrak eta kontuak, ba, guk ere badugula zer esanik horren inguruan. Pentsatzen dugu, bueno, gu hemen eroso, bueno, edo beste arazo batzu ditugu, baina kezkatua gaude baita ere gertatzen ari denaz, ze iruditzen zaigu ba, politikoak ere ez direla ari egiten behar den guztia ba gelditzeko, ze guk esaten dugu ba, Israeli ez aiola armak eman behar, ze ematen zaien einean gu ere konplize izango garela.